Nola ulertu da arretagoki eman adimen gaitasun handiko ikasleei? Gaur, ez diren kaso ikusiko dugu, talde kooperatibo heterogeneoen biktima da. Oso autoexigentea da, bai berarekin, bai ikaskideekin. Aurten nortzuekin lan egin beharko duen, jakin duenean azarratu egin da. Zeren badaki haiek gutxiago inplikatuko direla eta erdipurdiko produktuarekin konformatuko direla. Eta berak nahi duena da produktu ona lortzea. Emaitza onak izatea nahi du, notari garrantzia ematen diolako, bai. Eta badaki produktu ona egitearren, azkenean berak lan guztia edo gehiena egin behar izango duela. Eta horrek erraitzen dau. Gainera, askotan tokatu zaio irakasle laguntzailearen rola izatea. Eta naskatuta dago, horretaz. Eta galdetzen ari da, ea zergatik lagundu behar diot bestiei eta nok laguntzen dit niri. Talde kooperatiboen benetako etekinak lortzeko, askotan, olako profilekoek behar dute talde homogeneoak. Non, beti arrazoia edo ikuspuntu aberatzena ez duten eukiko. Eta orduan, bestekin adostu eta batzutan amore eman beharko duten. Beraz, mesedez, talde kooperatiboetan lan egiten bada, batzutan gutxienez, euki dezaten aukera, kapazitatearen aldetik edo implikazioaren aldetik talde homogeneoagoetan parte hartzeko.